Gaztesarea sortu zenean edo sortu aitzin utxunetariko bat zen gazte mugimenduak ez zeukala momentu hartan Euskal Herri osoko gazte mugimendua batuko zuen tresnarik. Eta batez ere hortik sortu zen, utxune hori betetzera begira sortu zen proiektua. Sortu zen sareko proiektu gisa, baina proiektu komunikatiboa oso proiektu integrala izan da beti, eta beraz arlo desberdinetan garatu izan da, ez? Bai paperezkoan, xirikaren bitartez, bai sarean, gazte sarearen bitartez, bai irratigintzan ere irauli uinaken bitartez, eta bueno, gero ba, bueno, ikusentzunezkoetan ere bere tamainan, eta argitalpenetan edo argitaletxe gisa ere ba, zuen bertzeanka bat, ez? Ba, oso proiektu ausarta izan zen hasieratik, oso bizio estrategikoarekin sortu zena, baina hasieran ba, nahiko martziana da gisa edo sortu zena, ez? Eta ni adibidez horretzen naiz oso gaztea nintzen orduan, eh? Baina Nafarroko Gazte Eskola batzutara etorri zirela bere garaian ba, proiektuaren muinean zauden bi pertsona, proiektua azaldu zigutela eta wau, ez genuela, zer ere gulertu, ez? Erabat, ez dakit, zuretzen mundu bateko proiektu, ez dakit, oso gauza arraroa esplikatu ziguten eta... Garai horretan internet etzen gaur egun izan daitekeen hori arras gauza ez ezaguna zen eta gainera ba, garai hartako gazten mugimenduan deskonfiantzaz begiratzen zitzaion, ez? Internet eta teknologia berri orokorrei, ez? Eskate, bueno, ikusten zelako kontrolerako tresna gisa ikusten zelako eta oso gauza berria zelako, ez genuelako iturarek interneten ibiltzeko, garai horretan ari naiz, ez da duela inbeste urte, baina bueno, ez genuen ordenagailurik etxean izaten, normalean, edo nork zuen ordenagailurik, eta bueno, gero ja, bueno, disketekin ibiltzen ginen, esan nahi dute, digitala ere oraindik etzen iritsia, ez da? Igual kudeaketa lanetan aritu ginen nontzat, ba, asko ginen kazetaritza ikasten ari ginen jendea, edo arte derretan zebien jendea, eta orduan, bueno, eman zigun bide bat ere, non, bueno, bokazio hori pixko bat, ez, bertzen zerbitzura ere jartzeko aukera bat, ez? Eta hortaz, bueno, ikasi genuen pia bat, gukan ikasi genuen albisteak idazten, reportajeak egiten, elkarrizketak egiten, hainbat gairi buruz ere gogoetatzen, eta bueno, nik otun hasi da horre lotzen dut, normala dan bezala nire egoera personalak inez, universidade eragidoia zen, aurra zen guretzako olako libertade eterno bat, eta alako batean bat opoen ginoan proiektu honekin, jente oso nan eskutik, eta jode, ba, lotzen dut hasi eria oso egoera gogorrera, gu belaunaldi berri hau eskakintasun askokin, sartu ginen historia honetan, gure aurreko belaunaldia oso jodi duta, errepresioak gogor jota, eta ez dakit daukat laguna pila bat, egizaten dut laguna pila bat momentu horrena, baina badakit izan zala momentu bat hori alde bikua, bat, egoera oso gogorra eta gu kontrolatzen ez ginoan egoera bat, eta bi ilusio pila bat, zer zan guretzat karamelo bat, zan guretzat hori ez, gogo pila batekin, eta oso ekipo ilusionau bat, jende berriz ezagutzen dozu, zer geixo biozu bizitzeko, ez? Gazte izan da. Atzera begiratu bat egin ezkero, bat, testu ingurua ere alakoa zen, ez? Errepresioa eguneroko ogia zen gazte mugimenduaren txat orokorrean, eta gazte sareak, ba, gazte mugimendu horren ispilu lana jokatzen zuen neinean ere, bueno, ba, guk ere eraso horiek pairatu genituen. Eta bueno, ba, horre egon zen 2009an operazio bat izan zen gazte sarearen kontra, erabat baldintzatu zuena gure eguneroko jarduna aurrera eraman alizatea, eta bueno, ba, hori izan zen. Ez da? Jode, topatu zer daukan diferente gazte sareatik, ez? Orduko lotura hori zen zen, ba, testu ingurua, besterik ez. Ez estrategia berdina zen, lotura organikoak berdina zen, esentzia berdina zen, baina, bueno, testu inguru diferente bat zen, belaunaldi berri bat horrekin batera, gu izan ginen belaunaldi berri horta sartu ginenak, eta ba, hori zeukan diferente, praktikamente.
egoera hortan zer zeukan eskaintzeko, ba, esango nuke errelatua garaitzeko estrategia bat. Eta garaie garaituen errelato hortatik atera horrekin puskatu eta topatu bazan tresna bat ba, errelato hori ere ikitzeko eta geure hautzian jartzeko. Eta momentu hortan, ez, horren anabasa handi hori zegoen momentu hortan, guretzate oso garrantzitsuan zen arpegisa ematean kontzertu hori, ez? Nola sortzen dira blogak topatun, jentiak beran iritzi pertsonalak idazten ditu, baina bueno, oriola asaltia esan izan ariketa personal bat jende horrena, ez? Ariketa kolektiboa izan zen, atzian planteamendu kolektibo bat zeukan, eta nolabait esango nuke, belaunaldi horrek bihar zebala arnasa, represiño garai hortan bihar zebala arnasa pixkat, norbere identitatea indartzeko, eta topatuko eman zen plaza bat hortarako, eta ariketa hori izan zen oso positiboa, nahiz eta gaur egun oso normal ikusten dugunez, ala izatea, garai hartan basan salto handixa, eta bai, ba, oroitzen dut hori ariketa kolektibo oso empoderagarri bat bezala, eta oso positiboa, aldi berian. Auzolan zen ardatza, eta auzolan horretan denek parte hartzen genuen nola baitez. Bai albisteak bidaltzen, bai foroetan ere ekarpenak egiten, galderak egiten, eta bar, eta beraz uste dut, maila pertsonalean ere ekarpen handia egin ziola gaztesareak garaiko gazte mugimendu hori osatzen zuten gazte guztiei esango nuke, ez? Bakoitzari bere neurrian. Eta bueno, maila kolektiboago batean uste dut, bueno, gazte mugimenduaren komunitate hori kohesionatu eta indartzera ere etorri zela, eta hortaz bueno, ba, ekarpen bai oso polita egin zuela, ezta? Esango nuke da gauzarik importantiena zala saria eraikitziana, ez? Joder, esaten dugu gaur egun igual impensablea daudana, ez? Baina duela 10 urte esaten dugu, ostra. Judimendiko gazte asanbladak zer bitarteko zeukan, ez? Irundarrekin batzeko, ba topatu zetorren hori eskaintzera, ez? Eta baintzat alegindu egin duen alegina hortan, ez? Joder, ba, egon bidea bitartekoren bat, egon bidea sareren bat, batuko da bena aspektu pila batean Euskal Herriko errealitate desberdinak eta gazte mugimenduari erantzun hori emango gozana, ez? Eta nik uste dut zerbaitetan asmatu bat zeban, edo baintzat zerbaitetarako resultau bat zeban honeanak, izan zala hortarako, ez? Nolabait, ohiko edo errez bihurtzia Euskal Herriko puntu atletik besterainoko komunikazio konfluentzia hori, ez? Eta horrekin batera, ba, bigarren erronka hundixa eta zan komunikazio agentzian esentzia hori, ez? Eta lehenengo personan hitz egiteana. Hau da, guk esan nahi dugunetik ba, hartzaileak hartzen daren hortara ez egotia bitartekorik. Naiz eta bitartekoak etxaia izan, laguna izan, berdin da, ez? Guk nahi ginoan lehenengo personan hitz egitea eta gaztioen ahotsa lehenengo personan ematea. Eta esan guk bi elementu horiek izan ziela markau zebenak nolabait topaturen esentzia. Ez? Nik uste topatu ba, lehenengo urteetan, ez, kriston saltoa izan zela eta bueno, gauza askotan berrikuntza handia ekarri zula, ez? Eta pixkat mugarri bezala jarriko nuke 2015 urtea, ez? Non ba, logo aldaketa, webgune aldaketa, ez? Ba, jauze kualitatibo bat suposatu zuen, ez? Bai bazkidetza kanpaina ikaragarria jarri zen martxan, egiteko moduak ordura arte igual ba, esperimentatzen egoten altzirenak ez, ba, pixka egon kortu ziren. Eta gero dago beste kontu bat hor, ikusentzun eskuei dago kixonez, topatuk estilo bat jarri zegala mai gainean, total, zerotik asintxa, ugi deipetzeko nolako kontuak ikiaz, baina batian lagun batek bestian, ikasi ginoan zerbait horren inguruan, eta sortu zian ikusentzun eskuei eduki pila bat, ba, izan gaztedan badan topagunen jarraipenak, izan pixukidea, plazatik gaztetxera, ez dakit horren ditak horretik dutena, baina beste datu behon godea. Eta horrek sortu zeban tendentzia enorme bat, eta gero esan nahike, oale, arroxa marra irutuko da ez, bola esatia, baina esan nahike gerora garatu den estetikia bideo gintzei dago pixonez, ba, horren arrastu bala da topatuk. Bueno, nik uste azteko,
topatuk ere eragin dituela aldaketa batzuk, ez? Bai, aipatzen da, eskola handia izan dela topatu eta topatuk komunikatzeko moduak erakutsi dituela, sortu du eskola bat, ez? Egiteko modu bat. Eta nik uste dut gazte mugimenduek hortatik edan dutela, eta hori oso positiboa da. Eta orduan gaur egun agian behar gutxiago dutela beste norbaitek beraien partez komunikatzeko, ez? Uste dut ere sare sozialak, digitalizazioak ekarri ditun iraultzen tartean dagola, ba, azkenean gaur egun edozeinek eduki dezakela interneten ahots propio sendo bat, eta ez dela bitartekoen edo lako tresnen behar bat. Eta nik uste dut bestalde topatuk 10 urte hauetan ikaragarrizko lana egin dula. Kriston erreferentzia irabazi duela bai gazte mugimendua, bai gazte gazteengan orokorrean, baina baita beste komunikabidekiko, ez? Pixkat mapan kokatu du bere burua, gazteok serio hartzea lortu du, ez? Hori netzat balioan jartzeko zerbait da. Eta agian esango nuke ez direla hainbeste aldatu beharrak, ez? Gehiago igual moduak edo egiteko erak, ez? Ba, gazteok gure oraina lehen pertsonan kontatzen jarraitza behar bat da, ez? Osa, denek egin edu hori kontua da, ba, nola egiten den, ez? Ba, agian ja ez dutela gazteek edo gazte mugimenduek ja ez dutela hori topaturen bitartez egin beharrik, ez? Eta uste dut, hausnarketa hortatik abiatuta, badela garaia pixka bat gazte komunikazio proiektua izan dena eta dena, ba, gaur egunera ekartzeko, ez, 2020-era ekartzeko, eta berpentsatzeko zer den egun egin nahi dugun hori, ez? Nola mantendu esentzia hori gaur egunera moldatu. Nik uste dut, bueno, gazte sareak, xirikak eta erroan izan zutena zela hori, aitzindari izateko asmo bat, bizio oso argi batekin, komunitatea sortu eta eratzeko helburu horrekin, eta norabide horretan egin zuela ekarpena, ez? Eta zentzu hortan iruditzen zait, bueno, helburu hori indartzen segit eko bertze proiektu batzun garatu dire gerora, eta bueno, gaur egun ere inoiz baino beharrezkoagoa den helburu bat da, ez da. Ikustutena, ez, gaur egun etorri jena iztani desfasauta egon ja historia ontatik, da zerbait ikua zelan diferentzia, gazetariet topatura egon zan salto hori testu inguru hona izan zan, testu inguru berri bat ekala eskatze zebalako, ba, gaur egun be ala da, modu natural baten, prozesu natural baten, eta metamorfosi hortan ba, biharrezko arnaz agune bat da. Eh? Eta jo, nik luzetuko nuken mesua baintza da, iparrari eusten badotzago eta esentzia bere horretan mantentzen badugu, ba aurrera. Eta ez dago, atzera ikin. Bueno, nik uste ziklo aldaketa baten aurrean gaudela, ez? Topatu tresna proiektu ikaragarri garrantzitsua izan dela, 10 urtez, baina izan dela belaunaldi bat entzat, ez? Eta belaunaldi hori, gazte belaunaldi hori pixkanaka ba, zartzen doa edo guaz, eta belaunaldi berri bat dago, zeinak baduenako goa eta ilusioa, ez? Beste gazte proiektu komunikatibo bat martxan jartzeko edo beste egiteko modu batzuk, ez? 2020-ra betiko gazte komunikazio proiektuaren ideia hori, ez? Gaur egunera ekartzeko, eta nik uste dut zentzu horretan, ba, bueno, topaturen zikloa iztea eta beste berri bat astea, ba, iaia naturala dela, ez? Eta nik uste dut helburuak argiak direla, eta igual ba, azalez aldatuko dugu, baino ideiak berdina izaten jarraitzen du, ez? Gaztea hotxari bozgorailu bat jartzea, gure mundua, gazteon mundua kontatzea, egunero eta gure ikuspuntutik, lehen pertsonan eta inor tartetik jarri gabe, ez? Eta egun aukera pila bat daude, ez? Osea, tresnek, moduek, denak mundu berriatzu aldu digute, eta
Eta gazteak hor gaude, eta gazte komunikazio proiektua ere hor gaude.